Ni beti nik egonez erromeriak ikusten, betik ez, eta aurten egin duguna ez dut inoiz ikusi. Sorpresa berri asko ditugu, abesti berri asko. Sartu ditugu soinu batzuk normalean ez direnan joten. Zetak, Batjal. Gatozela tabuak haustera. Nik uste dut aldatu dugula kontzeptua eta jazta kontzertu bat ematera noa, ez show bat ematera noa. Berezia, Desberdina. berriztagarria, Parte hartzailea. Gainera urten bilatu dugu hori, goian egotea etengabe, lehen minututik kantetan egotea, danamoten egotea. lortu nahi duguna da herri bakoitza hankaz gora ipintza. Energia edo adrenalia txute bat. Jaia eta jaia.